Orain, kontatuko diguzu apurra zure haurtzaroa eta zure gaztaroa Gasteizen? Bueno, haurtzaroa normala, garai hartan bizi izaten zana ez. Nik goratzen dut, kolegiora joen, eta oso normala nik, zoriontsua bai. Esan nahi dute gure etxian, gero ja gaztetan, beste preokupazio batzuk sartu ziren etxian, baina haurtzaroa oso normala izan zen. Zure netzeko hizkuntza gaztelera izango zen, ezta? Gure hizkuntza zen gaztelera. Gure amak txikitan egiten zigun katalanez. Eta hortik dator, tanak hitz egiten dugula katalanez normal. Baina etxian nire ama bai, Gasteizen ez zuen egiten. Baina gero Tarragonara joaten ginenean, guk igual 7-8 urte genitxuela, joaten ginen udaran, batzuetan nire amaren familiaren gana. Eta horretan bai, Katalunian bai nire amak egiten zuen katalanez. Bere familiarekin noski katalanak zirelako eta... Esan nahi dozu, umea zinela, etxetik eskolara ez zenun nahi hizkuntza aldaketarik, ezta? Ez. Gaztelera nagusia zen, guztiz nagusia zen. Bai egia da oso kurioso da nire amona, nire amama, euskalduna zen. Nire amona zen Isabel Elorza Uzkudun, jaio zen Regil Onduen, Arronizekoa zen, kasualidad Uzkudun boxealari famatuaren lehengusina zen. Beho nire amonari nik sekulan ez nion entzun euskeraz. Eta oso kuriosoa, hil baino 2 urte lehenago, burua galdu omen zuen, eta duan nahi hasi izan kantatzen euskeraz, eta seguramente txikitako gauzak gogoratzen. Beho nik sekulan ez nion euskeraz berba egiten entzun. Eta ikasketak nun egin zenitu? Ikasketak hasi nintzen Corazonistas ikastetxean, Francia Giramon hermanos corazonistas ziren. Nahiko esperientzia txarra, hor badekotaz nik, aipamen batzuk egiteko, baina oso gehien bat, euken mania bat eta zan jotzekoa, edo zergatik jotzekoa. Eta gero bai egia da 14 urterekin institutura joan nintzen, eta institutuan bukatu nuen batxillergoa eta kou. Eta hortik aurrera, joan nintzen Derecho ikasten Barcelonara, lehenengo 2 urte egin nituen Barcelonan, gero Donostiara joan nintzen, Derecho jarraitzen, egon nintzen urte bete, eta Derecho ikasten nengoela, etxetik alde egin behar izan nuen politika kontuak zirela eta. Hori gero etorriko da baina, bale? Joango gara orduan.